txirrindulariak dira, txirrindulari bikainak, laranja koloreko maillotarekin ikusi ditugu azkenengo urte hauetan, baina Euskaltel desagertu ondoren beste maillot batekin ari dira orain, baina guk berdin-berdin animatuko ditugu, nola ez. Eta gaur, kontrako eztarrira etorri zaizkigu, Jon eta Gorka Izagirre! Haupa mutilak! Haupa! Gabon! Gabon, gabon! Ongi etorri! Gabon, bai! Ze berri dugu? Mintxe. Mintxe. Ondo? Ondo, ondo. Jotasu, eh? Bai, bai, bai. Ja, berriketak amaitu ditugu hemen, eh? Ja, Euskal Herriko itzulia gain gainean eta zuek egur batean. Bai da, bai da. Bueno, ederki. Aizue, Euskal txirrindulari entzat oso gogorra izan duk, oso traumatikoa. Euskaltel desagertzea, zuek nola bizi izan duzue? Ba... Ba guke bai, gutzako ere traumatikoa, azkenen ba, gure talde hortan genden, eta bueno, azkenen ba, bueno, txikitako talde izan da Euskaltel gutzako ere bai, erreferentzi bat beti denik, eta bueno, ba, taldekide eta talde lagun asko ba, ikusitxu ba, gehiu dela kale gorrin, eta bueno, ba, igual asko baita gazten erreferentzie ba, bueno, ba, junin dela ez, eta bueno, tamalgarri da hori. Bueno, ikusi duzue, asko geratu direla talderik aurkitu ezeinek, zuek aurkitu duzue, baina zuek ere zeuen burua kinka horretan ikusiko zen duten, ala? Bola bai, batean? Bai, noski. Ba, izkenen horgen den, eta bueno, dana izan zen, ba, azkeneko ja, demoraldi erditik aurreako asuntoa, eta bueno, izkenen beti harrapatzen dizu, ba, pixkate... Esorek hauta, eta ez, baina bueno, gurutzako zorionez ba, suerte euki gendun, eta bueno, ba, guain guztua. Bueno, guretzat horre errepide bazterretik animatzen ibiltzen ginen ontzat, zein zen ezagutu aurretik ere, han laranjaz norbait bazet horrek, eta ja, alako zera ba, sortzen zitzaiguan. Zuek orain beste maillot bat egin zabiltzate, etzekiat, maillotaz aparte beste ez erraldatu gote den? Ba ez, ba hori, maillota eta bueno, ba, taldeare ba, ezberdintasun batzu bat ere, ba, igual filosofia aldaketa txiki bat da, baina azkenen Euskaltel talde handi bat zen, Movistar dan bezala, eta azkenen ba, profesionalak gara eta lan itxeko modu ba, berdine da. Eta errepide bazterreko jendeak eta, bueno, zuek ezagututakoan berdin-berdin animatuko zaituztete, baina behar bada erreferentzia hori falta ez da? Bai, beti ba, lehen esan duena, ez? Beti Euskaltel dalako, ba, bueno, hemen betiko talde, txeko taldea izan dalako, eta bueno, ba, ja horren falta eukita, ba, bueno, ba, igual askok apena hori igual izango du, baina bueno, nik uste ba, txirrindulari Euskaldun asko guen di pelote egin garela, eta bueno, gaina asko ba, gaztek ganak, eta bueno, gorak agatozenak, eta bueno, nik uste Berlin seitxuko dela bai animatzen da, bar, ez? Bueno, lehen zuekin Euskaltelen ibilitako beste bi lagun ere baditu zu, Movistarren, Igor Anton eta Juanjo Lobato. Bueno, elkarren babesean beti erresagoa, ez da? Lehen dik ezagutzen duzuen jendea tartean izan da? Bai, azkenen bat aldean integratzeko ere erresago izaten da, ez? Bai, Igor Anton da bai Lobatokin hori Euskaltelen ginen, da gero aparte ba, bai, Kastroi jota intxostir ezagutzen genitxun, eta beste bat taldek idere, azkenen pelotoien ordasko pasatzen dituzu, egun asko, eta ja ezagutzen dituzu ez, eta bon. Talen integratzea bintzat alde hortatik ez da arazoik. Eta Movistarrek Euskal Ordezkaritza ahondi xamarra eta ez edo zein moduzkoa. Bai, beti euki du ez, ezkenen, ma bueno, Movistar ba, esponsorra ba, Madrilekoa da, baina bueno, hauek beti sedea edo euki izan du Iruñan eta bueno, danak bai, napar asko dare eta bueno, ba, euskaldunek beti izan die taldean sartuta eta bai txirrindulari bezala ba, bueno, bai staff teknikone masagista aldetik eta zuzendarik eta abar eta bueno, ba, nik uste ba, danok ondo moldatzen gala eta bueno, gustoa gare. Arrotu sentitzeko arriskurik ez behintzat. Bueno, Euskal Herriko itzuliaren aurkezpenean izan zineten, nolakoa da urtengoa? Gorra, urtero bezala. Ez gorra. Batez ere igual, lehenengo etapa ja ordiz inazten dena oso exigentea da, ez. Ez die, kilometro askoko etapak, baina bueno, ikusten da
ibilbidea oso gora beratxue da, eta bazkenen kaminok oso estudie, eta ez dizuen baten arnasa hartzeko betaik zeik ez daukuzu astirik, eta bueno, gero gaintzan jarri duen aldapa hori, ba, bueno, nik uste diferentzi, lehenengo diferentzi garrantzitsuk bertan ingo dira. Gero, eguraldiak askotan oraindik ere gehiago gogortzen dik Euskal Herriko itzulia? Ba, jo, ikitzen do baita beste berezitasun bat, ez, hemengo gure eguraldi santu honekin, eta, bueno, nik uste, haber, aurtengo hontan nik uste txukune ematen do atorrela, eta, bueno, haber, ikusiko do, zeiten da. Zer, helburu izango duzu, Euskal Herriko itzulia? Bueno, nausik esaten duena, baina, bueno, hasiera baten, ba, ikusita Balberde nola dan, aurten demoraldi hasiera honetan, ba, dana edala disputatzen, dana korritzen den guztie aurreko puntan daie, eta bueno, argi dau liderra datorrela, eta ba, gu, ba, aldeun einen bintze, ba, bere ondoren goga. Bueno, eta gero, Euskal Herriko itzulia zarago, demoraldia oro harrartuta, ze ametxe edo, ze helburu dituzue aurten gorako? Bueno, ni hasteko, ba, bueno, giroko talde txortan nau, eta, bueno, ba, ez dakit, oraindik zehazki korrituko duten giroa, eta, baina, bueno, hor nahoz hartuta, eta gero, ba, ez dakit, oraindik ze egutegi dauketen ez zigute, hola, esan, bakarrik horre arte daukegu, eta... Eta gero ikusi egin behar. Bai. Ikusi zer eskatzen duen edo ze nahi duen zuen gandik. Bai, gero bal kalendario ere dexente aldatzen dugu askotan, ba, korreradorera zegoeratan ikusita, o guri bulta asko ematen dizkibarek, eta ba, beti asmada bitxendu egia esan, eta horre merzai egin behar.